serrer ta main. Je ne t'aime pas. Letrak edo beste zeinu grafiko batzuk erabiliz, ideiak, hitzak, zenbakiak edo musika oharrak irudikatzea, gorpuztea. Horixe da idaztea. Zer da ordea bere zentzu irudikorrean? Entzutea, ikustea, eta munduan zer gertatzen den ulertzea da Ana Malagonentzat. 3. narrazio bilduma kaleratu du donostiarrak. Komunikazio falta eta bakardadea gai nagusitzat dituzten 15 ipuinez osatuta. Ana, liburuei izenburua jartzeko orduan, esaldi borobilak gustuko dituzula esango zenuke? Behar bada, bai, nahiz eta hasieran, bazeukan, lehenengo ipuinak, ipuin liburuak bazeukan ipuin bat izenburu horrekin, lasai ez da zer gertatzenekin. Bigarrenean bazegoen kontzeptu bat gelditu zaitezte gurekinen atzean. Eta azkeneko hontan iaia txantxa izan da zen. Kostazitzaian izenburua topatzea eta editoriarekin eta hola, egon ginen bilatzen alako, izenburu borobilak eta bihurtu da alako marka gauza bat, baina txantxa ere bai gure artean eta bai, gustatzen zaizkit, azkenean ematen diote, narrazioari eta alako kutsu bat, narrazio liburuari, eta bai, badago aurrerapen bat, ondoren zer aurkituko dugunaren aurrerapen moduko bat izenburuan bertan. Ana, proiektu digitalen diseinatzailea zara, zein proiektu duzu orain eskuartean? Dauzkat proiektu baino gehiago esan, proiektu bat baino gehiagotan egiteko lan. Alde batetik zibersegurtasunaren zerikusia daukan aplikazio bat, RP bat, mapa eta sistema publiko bat, gero bestelako lan merkatura zuzentzan dan beste webgune bat. Beraz, enaiz aspertzen, ez gara aspertzen lanean eta baditugu hainbat proiektu bai. Horrelako lanak baldu loturarik idazmenarekin? Zuzenean ez, baina badago zerbait agian deformazio profesionalarekin zerikusia harremanduta dagoen zerbait, eta da oso leku gutxian interfazeak diseinatzen ditut, eta oso leku gutxian asko izan behar dudala, edo oso eraginkorra izan behar dudala, ez? Eta behar bada hori, sintesirako joera hori, ez, nahi ipuinetan ere ematen dana, behar badauka nire lanarekin zerikusi, zeharkako zerikusi bat. Sormen lanerako entzun dizut esaten, Excel horri bat erabiltzen duzula ideiak ordenatzeko. Ideiak biltzeko gehiago. Nik azkenean, denboran zehar jasotzen ditut ideiak, irakurtzen ditudan gauzak, entzuten ditudan gauzak eta juten naiz pixkanaka taula batean sartzen, datu base modura, jartzen dizkiot bere etiketak eta batzutan multzokatzen ditut eta orduan bai antolatzen ditut, baina eta gero hortikan tiraka gero sortzen dira ipuinak, edo juten naiz ipuinak osatzen. Eta hori izaten da nire lehenengo poltsa, ideien poltsa, bai, taula Excel moduko bat, ez da Excel bat zehazki, baina Excel moduko bat da. Omen duzu gainera, idazteko egun bat, berdina da beti? Bai, nire lana oso, eta nire egunerako bizitza oso exigentea da berez, denbora aldetikan ez dita denbora askorik uzten. Orduan normalean izaten da igandeetan idazten dudan pertsona bat da, horrek agian eragiten du nire ipuinen tonuan, ez dut uste zer tristeagorik badagonik iganda txale bat baino, eta nik iganda txaletan idazten dut, horregatik behar badan nire ipuinak ez dira bereziki alaiak. Baina saiatzen nahi naiz pixkanaka nire denbora antolatzen, leiho gehiago irikitzen denbora aldetikan, baina kostatzen da, egia esan ez da bat ere erraza. Eta beti dezu leku bat idazteko beti berdina da? Bai, nire etxeko sofa da. Ez bereziki, ez zergatik bereziki, daukan lekua da normalean, nik sofan etzan da idazten dut. Eta hori izaten da nire lekua.
Garrantzizkoa da ordenatua izatea idaztekoan. Ordenatu ez dakit, disiplinatuan nik uste baietz, azkenean, ni gaina geroz eta kontzentrazioako arazo gehiago dauzkat, eta horregatik disiplina importante egiten zaizen, bestela bagoaz beste gauza batzutara, ez? Eta konstantea bai izan behar dela, bai idazterakoan, bai nik uste irakurtzeakoan ere, bai, eta ordenatua alik eta gehien izaten saiatzen naiz, ez dut beti lortzen, baina nik uste bai, bizitza ordenatu bat orokorrean, esatute bez, osasungarria dela, eta idazteakoan behar bada ere bai. Gero ja, sormenak, nazte ditu gauzak eta olako gauzak, baina berez prozesua ordenatua izatea nik uste lagungarria dela. Bedeinkatu azarazu andre guztien artean... Nire aizparen gana, nik eskatu niolako bidalitu aitakara, beste aizpa batzuk izan ditzan. Nik ez dut aizparik nahi. Etxe zinguratuta gaude Donostiako Joseba Elosegi begiratoki honetan, eta era berean auzo bakoitzaren bizitza imaginatzeko talaia ezin hobea izan daitekeala. Gaina ematen dugu halako perspektiba berezi bat, tamalez pertsiana daude eta pertsonek ez digute edo gortinak ez digute hainbeste ikusten uzten, baina ematen du etxetan sartzeko gogoa. Non inspiratzen zara zeure pertsonaiak eraikitzeko? Gauza askotan eta input eta gauza desberdinak jasotzen saiatzen naiz, eta hemen, izan daitezke irakurtzen dituan gauzak, izan daitezke entzuten dituan gauzak, norbaitek kontatzen dian zerbait, ipuin guztietan baudein bat pertsonai jatorri desberdinak dituztenak. Gero ja alako naste borraste bat egiten dute jasotako informazio guztiarekin, eta igual nire barrutik ateratako gauzak ere bai, eta horiekin sortzen ditut. Pertsonaiak sortzen dira lehen da bizi, historia edo pertsonaia batek esaten dizu nondik jo behar duzun? Nahiko batera ematen den prozesua da. Normalean izaten da, olako pertsonai bat, olako egoera batean, zer gertatzen da, ez? Eta normalean nahiko bateratik joan zerbait da, zen azkenean asko esaten du pertsonaiak egoerari buruz, eta asko esaten du egoerak pertsonaiari buruz. Orduan, saiatzen naiz batuena izaten prozesu hori. Liburuak biltzen dituen 15 narrazioek badute zerikusia izenburuarekin, esanaiarekin alegia. Bai, baliteke askotan egotea, ez? Halako distantzi bat hartu nahi izatea parean dugunarekiko, zen azkenean ez dakiz zertaz ari zaren horrek badauka gezur bat bere baitan ere bai, badakigulako, hori izaten dugunean badakigulako bestea zertaz ari den, baina halako distantzi bat hartu nahi dugu, ez? Parekoarekiko eta horrek isolatu egiten gaitu, eta inguratzen gaituarekiko isolatzen gaitu, eta baliteke holako ezaugarritxoak egotea, ez naiz eta esaldia berez ipuinetako batetik aterata egon. Dena den titulua ez da hasiera batean pentsatuta zenuena? Ez, asko kostatu zitzaidan izenburu eukitzea, eta gainean izaten ez neko kontrol freak bat naiz, eta gustatzen zaiz gauzak kontrolpean eukitzea, eta gustatzen zaiz izenburuak eta bukaerak eta nondik nora dijoan doazen gauzak alik eta goizen eukitzea, baina kostatzen asko. Eta kasu honetan gainera, izan zen, pentsa zer importantean berri idazketa, ipuinetako baten berri idazketan agertu zen esaldi badala. Ez dela hasieratik egon zen zerbait, baizik nahiko berandu prozesuan, nahiko berandu agertutako zerbait. Eta bai, kasu honetan, beste aurreko bi ipuinet liburuetan gutxiago kostatu zait izenburua heltzea, honetan berezik kostatu zait. Lurra bere erro gorrira. Carlos Linaza Soro, idazle tolosarra, aski ezaguna, obra handia daukena, genero askotan. Eta kasu honetan poesia liburua deu. Poesia mota batzuk izatea pixkat narratibogo edo zehatzago, hau ez da bate olakoa, hau beste modu batekoa. Eta niretzako da pixkat, hasi irakurtzen da emoziota joana zuzenen, harrapatze zaituna, liluratze zaituna, niretzako hasieratik bukaera liluragarria da hau.
eta ez da askotan izaten kasuan, nire kasu mentzat, poesia liburu asko hartu eta batzutan printza batzuk edo egizten ezkitenak izatea, baina osotasunen olako liburu gutxi topatu ditut nik. Beraz, gomendatzea izuet. Narrazio batzuk oso populatuak daude, beste batzuk personai bakanekoak, denak dira baina familia bateko kide. Familia hori distopikoa izan daiteke, normala, disfuntzionala gehienetan. Familia guztiak dira, ez? Disfuntzionalak. Bai, eta familia izena edo familia kontzeptuaren ikuspegi desberdina daude, batzu dago familia instituzionala, normalean familia deitzen diogun horri buruz hitz egiten da. Beste familia mota batzu daude, lantoki ere familia moduko bat izan daiteke. Familia bada alako lapiko bat non hartu, ez? Eta hartu ditzakegun gaiak eta sortu narrazioak. Familiak babesa ematen du, baina ez beti, eta barneko kideak deseroso ere sentitu daitezke, eta hori gertatzen zaio adibidez Lurdesi, bere familiaren borrokak agerian utzi dituzu ipuin honetan. Bai, kasu honetan, badago ez, familia biologikoa dana, eta gero badago ez, kasu honetan monja bada, hori kongregazioaren familia hori, eta ahizpatasuna nola bere ahizpatasun biologikoa, bere ahizpa biologikoa kukatzen duen eta bestelako ahizpa batzuk ditun, ez? Beste monjak, eta nola hor, bere barne gatazka dauka, noiz bidali zuten konbentura, eta zergatik, eta hor badaude hainbat gatazka, ez? Familia kontzeptuaren atzian, ez? Eta hori adibidez hori ipuin hortan oso nabaria da, beste batzutan ere bai, bestelako barne gatazka daude adibidez hori oinordeko diren hiru seme alaba eta hiltzen denean, hor sortzen diren beste borroka batzuk eta bere aitaren kontra, ez, nolabait. Eta bai, badaude hori. Senidarteko tirabirak izaten dira nire ipuinetan alako gai errekurrente bat. Iñaki da narrazioetako beste personaietako bat. Bera aita izan da, baina aitatasunarekin arazoak dauzka. Eta hain zuzen izan daiteke bera familia, orain arte, familia normala esan degunaren adibide bat. Bai, da familia bat, teorian edo kanpora begira, ez, daukate alaba bat, aitonak zaintzen du askotan, hori askotan ikusten dugu, ez, gure herri eta hiritako parkeetan aitona monek aurrak zaintzen, baina da tipo bat, hori, erantzukizunari uko egiten dio eta sartzen da hori, ez, lasterketetan eta korrika egiteko gurpilorretan eta hortan ere badago, ez, pixkate gertatzen dana lagun taldeen artean, pikeak eta maskulinitate toksiko eta lehiarako zertan, eta horrek eramaten duen lekura. Eta bai, teorian oso egoera normala edo ez duk esango idilikoa danik, baina ateetatik kanpora bada arrunta iruditu daiteken zerbait, baina barruan badago dauka gatazka bat bere emaztearekin, dauka gatazka bat bere alabarekin, edo bere alaba nolakoa den onartzearekin ere bai, eta dauka gatazka bat bere buruarekin, ez? Eta pixkate, eta aitaginarrenarekin ere bai. Orduan, da tipo bat, hori, korrika egiten duna, ies egin nahi bezala hori gatazketatik, ez? Eta azkenean horrek eramaten du, esan bezala, eramaten du lekura. Irakurri duana orain dela gutxi, Octavia Balderrena, odoleko alaba eta beste kontakizun batzuk. Ipuinak dira, baina denak distopikoak dira, eta agerian jartzen ditu gure beldur guztiak, gizarte honi dagokienez. Genero guztiak gustatzen zaizkit, baldin liburua ona baldin bada, naiz batere mizkina horretan, baina gaur aipatuko dut oraintxe irakurtzen ari naizelako biografia, Susan Sontagen biografia irakurtzen ari naiz oso gustura. Gomendatuko nuke Leo Perutzen gauez Harrizko zubiaren azpian. Badakit modestia falta dela eta gu bion artean itzuli genduela Jose Mari Berasategik eta biok, baina irakurtzeko liburua da.
Bazen Pragan margolari bat, etorkizunerako apenas arrastorik utzi zuena. Bogtek edo Adalbert Brabenek zuen izena, baina atseginez hartzen zuen Signor Brabantzio deitzea. Dolua da ipuinak lotzen dituen arietako bat esango nuke, eta ez bakarrik heriotzari buruzko dolua denean baizik, eta seme-alaben eta gurasoen arteko harremanetan ere momentu batean aldatu egin behar da harreman hori, eta horrek ere dolu bat dakar. Bai, eta agur bat da, ez dela, agur luze bat dela. Nik pentsatu beti zure gurasoak zartzen ikustea, eta agur luze bat da ere bai zure seme-alabak hazten ikustea, ez? Eta prozesu hori eramaten jakin behar dela uste, eta garrantzitsua da, eta ez dakit beti asmatzen dugun gure bizitzetan prozesu hori eramaten, eta kasu honetan badaude gaizki eramandako doluak, eta baten bat, nahiko ondo bideratu ematen duna ipuinaren bukaeran behintzat, eta bai, oso gai importante ditzen zaizen, ez digu inork irakasten, norberak ikasi behar duen zerbait da ditun tresnekin, eta asko bandintzatzen ditu gure bizitzak, zen azkenean bi agur bizitzan ditugun bi agur luze horiek dira gure bizitzaren parte oso importante bat, uste duguna baino gehiago. Segurtasuna eta babesa dira familia batek eskaintzen duena, baina pandemia honek zerbait areagotu baldin badu hori ziurgabetasun sentipena da. Bai, nik uste leheno komentatu dezuna, ez? Hori, suposatzen da familiak babestu behar zaitula. Edo sistemak, ez? Eta sistema bezala gauza asko sartu daitezke sistema hitzorren barruan, Eta horrek utxe egiten dizunean, sortzen dizun intemperio, aterpe gabeko sentsazio hori askozea handiagoa da, zentzuketzen konfiantza guztia zeneukan hortan. Eta hori kentzen dizutenean, orduan geritzen da zea, egoera batean zure guria galdetuz, eta orain zer, ez? Eta orain norekin fiatuko naiz, orain zeri helduko diot. Eta askoz ere gehiago areagotu diren gauza dira, nik pentsatzen dut pandemiak berez ez duigula ezer deskubritu, baina halako lupa bat jarri dula gizartean genitun hainbat eta hainbat arazoen gainean, ez? Eta nik uste eta ageriagoak egin ditula, baina hortzu den, Ez dira arazo berri asko sortu, baina areagotu bai. Eta zer gutxi dakigun inguruan ditugunei buruz, batzutan ez diegu galdetzen, ez dugulako galdetuak izan nahi. Bai, eta pixkate ezazkit zertaz ari zaren horrek ere bai, hori da, distantzia, batudan distantzia dago, ez? Edo lehioetan pertsianak eta gortinak jartzen ditugu. Bai, nik uste dut, badaudela gure inguruan ez ezagunez inguratu bizi garela, gu gehala geure buruentzako lehenengo ez ezagunak kasu askotan, eta azkenean ez dugu galdetzen, ez dugu galdetu egizan nahi konpromisorako eta azkenean erantzunkizunerako pixkate ieserako joera badaukagulako, nahiko arazo badaukagula geure buruarekin zentzu askota, eta ez dugu, ez? Horrek beste arazo batzutan sartuko bagintuzke bezala, baina ez dakiz emateaino ala dan, emateaino, badan, bakoitzak bizirauterako sortzen dituen mekanismoak dira, eta hor daude. Eta, badago adiez ipuinetako batean, ilondoren, irikitzen diren armarioak, eta ilondoren bakarrik ezagutzen dian pertsonak. Pues txokolatea, kafea eta literatura maite dituen norbait. Maite dudan jendearekin. Poema eta berak dakar hizkuntza. Irakurtzean zeo zer barruan mugitzen denean, orduan badakit. Batzutan bata, batzutan bestea eta batzutan biak batera. Bai, ez bairik gabe. Bai, gure barrutik idazten dugulako beti. Gero eta pizu gehiago duten kilometroak. Etxe bat bazoan. Individualismoarekin ere lotu daitezke ipuin batzuk eta izenburua bera ere.
Bai, pixkat, esan dudan bezala, azkenean hori da, individualismoa da, konpromiso ez hartzea bestearekin, ikustea, nik arazoa dituen, nahiko lan badaukat honekin, eta besteak bakoitzak egin dezala alduna, ez? Eta nik uste bakoitzak egin dezala aldun hau asko orokortu da, edo beti izan du da orokorra, segura aski, eta nik behintzat orain gehiago jabetzen naiz hortaz. Eta adibidez hori langirotan eta bakoitza dijoa berera, bere egoera salbatzera eta alik eta gehien saiestera erantzunkizuna. Eta adibidez hori klaustroaren ipuinean oso nabarikoa egin nahi nun egoera hori, non badago beti gero marroiak hartzen ditu pertsona bat, eta arantxismoaren kontzeptua dago horren atzean, baina horren atzean benetan dagona da individualismo bat, eta esan dira, nik nahiko da handadokat denekin, eta bakoitzak egin dezala alduna. Asko esaten da orain individualismoak areagotzen duela pantailaren erabilpenak edo interneta bera. Iritzi berberako bazara? Ni naiz bereziki ez tekno-optimista, ez esaten zuna teknologian egiten lan, orduan, oharra, jarriko diote nire erantzunari. Eta ez naiz bereziki ere tekno-pesimista, naiz eta nik uste teknologian jarduten dugunok badukagula erantzunkizun sozial importante bat, ez duguna gure gain beti hartzen, edo beti beharko genuka bezain beste hartzen. Pantailek areagotu duten, pantailek bai areagotu dute, edo sare sozialek eta olako gauzak elkartasunaren zentzu artifizial xamar bat, eta halako ilusio bat, non denak ez, elkarrekin gauden eta uste duguna, baina konpainatuago daude, baina benetan ez dakitzen puntutaraino dan horrela. Batzutan bai izango da, beste batzutan nik uste badagoela halako ilusio faltsu bat. Baina, hori ere kalean gerta daiteken zerbait da, ez dut uste pantailek oso gizarteekin oso desberdina denik eta marra bat egin daitekenik, ez, interneten gertatzen diren gauzak eta kalean gertatzen diren gauzen artean. Nik uste dena asko zen astuago dela. Bakardadea da beste gai nagusietako bat liburu honetan, eta esango nuke protesiak ipuinean zehazki nabari dela. Bai, bakardadea nagusi da nik uste gizartearen arlo guztietan, ez, eta protesiaren ipuina badauka pixka bat hori, baina badaude ipuin hori eta beste ipuin, autobus gidariaren ipuin bat, badia alako ipuin panoramikoa, non daude ipuin txikia dauzkate beraien barruan, ez? Eta holako zea bat, ez? Ematen dizu ibilbide baten alako, geltoki txiki batzu daude, ez? Hor. Eta geltoki horietan ikusten da halako bakardade txikiak eta gero dago protagonista beraren bakardadea bera. Eta azkenean, batzuen eta besteen arteko dialogo moduko hortan bai agian areagotzen da bakardadeen sentsazio hori, ez? Liburu hau 1936ko gerrari buruzko liburu historiko eta fikziozkoa da. Eta 2014an kaleratu zen Elkar argitaletxearen eskutik. Liburua bi zatitan banatuta dago. Lehenengo zatia Txo izenekoa eta bigarren zatia Gerraren hezurrak. Jon 13 urteko gaztetxo bilbotar bat da, eta gerraren ondorioz Garraitzeta izeneko herrira bidaliko dute, Alejandro izeneko bere osaba farosainerekin bizitzera. Urtebetez egongo da Jon bere osabarekin bizitzen, eta bitarte horretan gerraren jasotzen ari denaren inguruko gertaera nagusiak ezagutuko ditu. Hau guztiaz gain, Jonek bizipen berriak ere biziko ditu. Lehen maitasuna izango da horietako bat, Mirra izeneko hijito baten eskuetatik. Nire ustez, liburua oso ondo dago gazteentzat, zeren eta Euskadin,
gerra zibilarekin zer gertatu zen jakin dezaten. Eta asko hausnartzen da gerrei buruz eta memoria historikoari buruz. Narrazioak bata bestearen atzetik jartzean orden bat jarraituko zenuen? Bai, importantea da, oso importantea, ni beti esaten dut narrazio liburu batek 3 idazketa ditula. Bata ipuinen idazketa, 3 berri idazketa eta 3. ordenan jartzearena. Eta kasu hontan badago halako orden bat, ez nituen nagian oso zekoak izan zitezken tonuak jarri nahi, bestela igual erotzen gara. Oso beran, edo, saietzen dintzen alako kombinazioak funtzionatzea, zen ni jabetzen naiz inork eta neure buruari buruz hitz egingo dut ere bai, ez ditugula narrazio liburuak, ez dakigula nola irakurri ipuin liburu bat. Eta zen irakurtzen ditugu askotan ipuin bat bestearen ondoan. Eta horrek esaten du, horrek esan nahi du, aurreko ipuinaren irakurketak urrengo ipuinaren irakurketa baldintzatzen dula. Gehitu zea txentzazio batekin da damazu ipuin batetik bestera. Orduan, zer jartzen dezun bata bestearen ostean oso garrantzitsua da. Hori adiez, lehenengo liburuan, mikroipuinen liburua zara, lasai ez zer gertatzen den, oso garrantzitsua zen, zeren hortan bai, paragrafo bateko ipuin batetik pasatzen ziren beste paragrafo batea eta oso segidan irakurtzeko liburua zen. Orduan, bai, importantea da, ordenaren faktorea oso importantea da, produktua alteatzeko. Liburua bere osotasunean ikusita badirudi eraikin baten aurrean gaudela eta ikusten ditugula piso bakoitzeko bizilagunak. Bai, niri beti arreta ditu dit adibidez Alemanin eta alako herri protestanteetan eta hola, jendeak ez ditula gortinak eta ez ditula pertsianak eta ikusi daitezkela etxeak, ez? Eta ni beti gaditu naiz etxetara begira naizen oporretan egon daizenean arentzaka eta askotan jarri naiz irudikatzen, ez? Zer nolako bizitza dauden etxe horietan. Eta oso aberasgarria zaidan ariketa bat da besteen lekuan jartzearena. Eta horrek nahi idazteakoan da gozatu gehiena eragiten diana, da hori, imaginatzea zer gertatuko itzateken olako pertsona bat, olako egoeran egongo balitz, eta nola, zer gerta daiteken hor, pentsatzea eta hausnartzea, zen horrek nahi gauzak hausnartzen laguntzen dit, eta hortan da, netzako idaztearen prozesuaren gauzarik aberasgarriena. Ernest Hemingwayren 1926ko eleberri ezaguna euskaratu du Koro Navarrok. Erein eta Igelaren literatura unibertsala bilduman argitaratu dute Angel Lertxundiren hitzaurria daraman liburua. 2. poema liburua kaleratu du Mikel Tabernak. Memoria pertsonaletik, baina begirada kolektibotik ondu ditu olerkiak, eta bertan, 36ko gerrari edo ijitoei egiten die kantu arkanbeleak. Isiltasuna, hitza eta zarata. Hoiek dira Maixa Zugastiren azken poesia bilduma zatitzen eta izendatzen dituzten 3 gaiak. Balea Zuri argitaletxearen eskutik argitaratu du Artefaktua. Askotan galetu zaio literaturari, edo eskatu zaio behintzat, zertarako balio duen. Eta asko dira, zertarako balio ez duela esaten dutenak. Nire ustez, ez duke zertarako balio behar. Eta behar bada, derrigortasun falta hortan, dago bere benetako balioa. Idazten duenarentzat, irudimenaren askatasunean, eta irakurtzen duenarentzat dena delakoan. Oso utilitarista diren garai hauetan, zertarako balio behar duten gauzetan, denbora galtzea, behar bada hor da denbora aprobetxatzeko eukidatzak egun aukerarik onena.